joaten, buelta bat emati Afrikaz, o motorrien, bizikletan, kotxien, autostopien, oinez, korrika, ez dakit, baina bai gustavo ziten Afrika ezautzi. Afrika ezautzi zenet, denboraldi luze bat, herrialde desberdinetan pasatzi. Eta hirugarrena, izan olitzeke, Atlantiko kruzatzia. Bai belero baten, o katamaran baten, o bai gustavo ziten itxasoz, ozean hori kruzatzie. Hori ez ditola osai ikusten. Ez dut, baduket zautzak hori endun jendie, lehenko zu baduket pare bat aldiz induna, eta nahiko faktibli ikustet. Eta, portunoko hau ematen hori die. Zeharkatu, Ameriketatik Europara edo alderantziz? Ibibeli gultzat. Badakit Europatik Ameriketa errezo dala, baina Ameriketatik Europa portunatzen Ameriketatik Europa. Ez duket inungo esklusibidadik alde batekin hobestik. Bizitakoak bizita, ze gomendatuko zenioke horrelako zerbait egin nahi duen norbaiti, Manol? Topikue emateko esan gotenak, baina ezke ize da. Ze gomendatuko nizon etxien nahi duen bati, etxia. Etxia, azkenin, oso basatetena, oso topikue emateo, baina ezke gauza bat etxeko, etxen hazin, berda. Ez da, pentsatzen, ostia, inberdiat, ez du ezertago alizo. Etxen hazi, berdu. Orduan nire gomendizu da, ez eoti ezai astruek noiz alineauko kondizio dana favorabli gizen arte, ezke oin eurixe etxek, ezke oin etxabat horren beste diro, ezke oin zai eotiek denbori galtzi da. Imanol, eskerrik asko, zure motxilan sartzen utzi eta bizizanako abenturen errepasoa gurian gogora ekartzeatik. Segi abentura bizitzen, eta bakizu gu prest izango garela horiek gertutik jarraitzeko. Eskerrik asko zuen, nire nagorratxatik. Eta nahi dezunen arte. Berdin, mutxu potolo bat. Bueltan beste bat. At these dreams again. Yeah, I'm feeling these dreams. Feel these dreams again. Taking hold, put myself in your control. Lose all fears. Iritsi gara saioaren amaierara entzule, eta guri ere, atxeden hartzekoa unea iritsi zaigu. Indarrak batu eta bi aste barru beste bidaia bat buruz hitz egin ahal izateko. Bien bitartean badakizu, aurreko saio guztiak zintzilikatuta ditugula naiz.eusen eta podcast plataformetan, nahi eran entzuteko. Eta egindako bidaiaren baten berri emaneko bazenu, oso erraz daukazu. Idatzi mezu bat, bidaiari abildua naizirratia.eus helbide. Datorren geltokian, birziklapena eta berrerabileraz arituko gara. Horretarako, Baku Barriku Upel proiektua ezagutuko dugu. Hierriraino joango gara, eta bertan erakutsiko digute nola bigarren bizitza bat emanez produktu bati, beste produktu erakargarri bat sortu daitekeen. Ekonomia zirkularrean oinarrituta. Hau ilargia da, hau argiaren abiaduran bidaiatzea, eta oso gizon argia. Zergatik diogun hori? Argi eta garbi esan da orain Euskaltelen argia eskaintzea erabaki dugulako. Baina ez bakarrik argiaren familiari. Guztioi! Bueno, eta argiaz gain beste gauza bat dakarkizugu. Ze gauza? Bagasa. Argi hor. Bai, energia 100% berdea eta gure lurraldean eragina duena. Argia eta gasa, Mari Tomasa. Eta ze izango da hurrengoa? Oraindik ez dakigu, baina dagoeneko pentsatzen ari gara. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Dute Ardantza lehendakariaren hilkapera, Jurianeko hilkaperatik 100 pertsona igaro dira goizean, erakundetako eta alderdi politikoetako ordezkariak ez ezik, baita herritar anonimoak ere, hileta elizkizuna hasi berri da Zazpiretan, Elorrioko Sortzez Garbiaren basilikan.
Navarrak ostegunean egingo du Bilboko portutik udaletxerako bidea, baina jokalariek bart gauean hasi zituzten ospakizunak. Atletikeko gizonezkoen lehen taldeko jokalariek inoiz ikusi gabeko ospakizuna antolatu zuten Bilboko kaleetan. Elkarrekin afaldu ondoren, Asier Villalibre jokalariak kide den sakatu elektrotxarangarekin kalejira egin zuten Bilboko kaleetan gauean. Kalejirak baina izan du bere bestondo administratiboa ere, ertzaintzak txostena ireki baitie lau jokalariri jakinarazi gabeko bilkura bat egiteagatik. Salaketak aurrera egiten badu 100 eta 600 euro arteko isunak jaso ditzakete. Asteazken goizon eta jakinarazi dute Donostiako 11. adarra saria errobi talde lapurtarrak jasoko duela. Ekainaren 21 egingo dute ospakizun kontzertua Victoria Eugenian. Taldea sortu zenetik 50 urte bete dira urtengoan eta egindako ibilbidearen errekonozimendua egina izan diote sariarekin. Arratsaldeon guztioi, Jose Antonio Ardantza lehendakari ohiaren agur eguna dugu gaurkoa, ordezkaritza politiko instituzional eta sozial zabalak agurtu du Ardantza hilkaperan. Jose Antonio Ardantza Eusko Jaurlaritzako lehendakariari azken agurra eman zaio gaur goizean Ajurianean jarritako hilkaperan. Inigo Urkullu lehendakariak eta Ardantzaren familiak segizioaren harrera hartu dute 10 gutxiak aldera. Ertzaitzaren musika bandak Euskal Autonomia Erkidegoko ereserkia jotzen zuelarik. Lagunak, erakundeetako ordezkariak, alderdi politikoetako arduradunak eta EAJko kideak izan dira ekitaldira heldu direnak. Ardantza lehendakariaren ibilbidea gogoratu eta omendu egin dute bere hurbilekoak zirenak. Guretzat Ardantza lehendakaria adibide izan da, bere ondarea, bere legatua eta bere ibilbidea daukagu momentu honetan oratzeko eta momentu latz honetan etorkizunari begira, baikor begiratzeko berak egiten zuen moduan. Ardantzaren gobernu kide izan zen Ignacio Oliveri hezkuntza sailburuak lehendakariaren izaera bateratzailea eta bakegilea azpimarratu du honen bereizgarri nagusi moduan. Hola, berezi ditu nahi baldin badu lehendakariarena, nik usten dut merito handia izan zuela, garai zaila haietan, zen eta oso zailak ziren, lortu ahal izatea partio desberdinen arteko da nolabait adostasunak lortu izatea. Hilkapera eguerdian itxi dute eta Ardantza lehendakariaren hileta bere jaioterria zen Elorrion izango da. Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako hauteskunde kanpainak aurrera egin du, ikusi. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan apiriaren 21 ia 1.800.000 hauteslek botoa emateko eskubidea izango dute. Horietatik 83.000 inguru Espainiako estatutik kanpo bizi dira eta 75.000 gazte baino gehiago dira Gasteizko parlamenturako hauteskundeetan lehen aldiz botoa eman ahal izango dutenak. Boto emaile berriak zentzuaren 100% dira, hala ere parte hartzea gero eta txikiagoa da. 2012an 164koa izan zen, 2016an 162koa eta 2020ko uztailaren pandemia garaian berriz 153koa. 100 horretan sartuta dago posta bidezko botoa 107ko zifra errekorra izan baitzen. Jakin beharra dago, halaber 2001an ere izan zela parte hartze handiena orain arte 179arekin. Baina nola banatzen dira parlamentariak? Hauteskunde barrutiak bat datoz herrialdeekin, kasu honetan 3 dira, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba, eta bakoitzak 25 parlamentari ditu. Kontuan hartu behar da ere, parlamentarien kopurua ez datorrela bat proportzioan biztanle kopuruarekin. Alegia, arabarrak bizkaitarrak baino 3 aldiz gutxiago badira ere, ordezkaritza bera dute parlamentuan, 25 aulki. Beste modu batera esan da, Araban Bizkaian baino 3 aldiz boto gutxiago behar dira parlamentari bat lortzeko. Zerrendak itziak dira, hau da ezin dira parlamentariak izenen bidez aukeratu.
Alderdi bakoitzak aurkeztutako zerrenda osoari ematen zaio botoa. Eta alderdi bakoitza DONT metodoaren bidez esleitzen da, zeinak gehiengo egonkorraren alde egiten duen. Arreta handia jarri behar zaio hauteskunde ezia deritzonari. Ordezkaritza lortzeko hauteskunde legeak dio, hautagai zerrenda bakoitzak hauteskunde barruti horretako botoen 3% gainditu behar duela. Milaka boto izan arren 3% iristen ez bada ez da ordezkaritzarek lortzen. Esan bezala, kanpainak aurrera egin du eta hautagaiek euren programetako proposamen nagusiak aurkeztu dituzte gaurkoan ere entzun Arabako proposamenak. Gasteiz Euskadiko motorra izan behar dela adierazi du EAJko lehendakaregaia den Imanol Pradalesek. Arabako hiriburuan osasun baliabide berriak irekitzea edota Forondako aireportua indarberritzea agindu du, hiriaren izaera industriala eta berritzailea azpimarratzearekin batera jada ezagunak diren hainbat proiektu gogoraraziz. Kultura, historia eta memoria, printzipal antzokia handitu eta hobetuko dugu. Martxoak 3 memorial berria egingo dugu. Nazioarteko referentziazko ekitaldiak Gasteizera hurbilduko eta karriko ditugu, eta hiriburuaren jarduera kulturalak indartuko ditugu. Euskal Herria Bilduk bere aldetik etxebizitza duin eta lorgarria bermatzeko beharra azpimarratu du Gasteizen. Etxebizitzaren afera larrialdi egoeran dagoela adieraziz. Agurainen bestetik herritartasunak aldaketa politikoa nahi duela adierazi zuen Arnaldo Otegik. EH Bildu horretarako lana egingo duela aginduz. Herritar guztiei aitortu behar zaie etxebizitza egoki, duin eta eskuragarri bat izateko eskubidea. Eta botere publikoen bete beharra da esku hartzea, eskubide hori gauzatu alizateko eskura dituzten tresna eta neurri guztiekin. Eta gu gauzak aldatzeko proposamen bat daukagu. Ez gu bakarrik guztiekin, baina beti ere herri mandatu hori nolabait ere ipar orratz bezala edukita. Etxebizitza aritu dira ere PSeko hautagaiek. Langraizokan egindako ekitaldian, Gazteei zuzendutako babestutako etxebizitza publikoa 50% arte handituko dutela adierazi du Arabako zerrendaburuak Aroa Giletek. Zentzu berean mugikortasunaren inguruko baliabideak sustatzea agindu du ere. Los socialistas ya estamos trabajando en la conexión con el servicio de cercanías en los municipios alaveses, entre ellos y con la capital. Además, queremos seguir conectando estos pueblos más allá de sus fronteras. Por ello, los socialistas vamos a fomentar el desarrollo de un nuevo servicio de cercanías entre Altsasu y Miranda. PPek bere aldetik osakidetzaren egoerari buruz hitz egin du. Herritarren kezka nagusia dela adierazi dute, Arabako kasuan zehazki osasun zerbitzuak egoera larrian daudela baieztatuz. Azken urteetan itxi diren hainbat zerbitzu berrirekiko direla adierazi du Laura Garridok. Gasteizen gaudenez, eskatzen dugu San Martinen pak irekitzea, eta hemen Santiagoko larrialdiak ere irekitzea. Hauek dira gure proposamenak, lehen ez egoen arazo batean, orain arazo bata, eta hori izan da Eusko Alderdi Jeltzalearen eta Alderdi Sozialistaren kudeaketa guzti txarra izan delako. Klima aldaketarekin kezkatuta agertu da Elkarrekin Podemoseko Arabako zerrendaburua den Juancho López de Uralde. Eusko Jaurlaritzak Gasteizko mendietako babes eremua 5.000 hektareetara handitzearen erabakia kritikatu du, eskasa dela adieraziz. Bide beretik, Eusko Legebiltzarrak onartutako klima aldaketaren legea ere motz geratzen dela baieztatu du. Egia da, Eusko Legebiltzarrak klima aldaketaren legea onartu zuela legegintza itzi baino lehen. Baina lege honek ez du inola eztabaida izten, hainbat arrazoiengatik. Lehena, legea ez da nahikoa. Argi eta garbi, ambiziorik gabekoa eta eskuz prestatua dagoela. Oligopolio energetikoa. Garraio publikoan zentratu dira Sumarreko hautagaiek. Doakotasunaren aurrera egitea defendatu du Arabako zerrendaburua den Jon Hernandezek. Araba jasangarri eta irisgarriago bat lortzeko helburuarekin. Zentzu berean, Altsasu eta Miranda bitarteko korridorearen beharra azpimarratu du. Garraio publiko kolektiboaren aldeko apustu irmoa egingo dugu, funtsezko zerbitzu publiko gisa pertsonen mugikortasuna bermatzeko, auto partikularraren gehiegizko erabileraren ingurumen inpaktua murriztuz eta baita jendearen ekonomia arintzeko behartzeko neurri gisa ere.
Edabidetan ere izan dira politikariak, esaterako naiz irratian egunez egun alderdi desberdinetako bozeramaile bat ari dira elkarrizketatzen, gaurkoan EH Bilduko Ima Garrastatxu izan da irratian. Entzun. Kanpainan gaude, eta importantiena da, data hori, kasu honetan apirilaren 21. Gero ikusiko dugu handik aurrera segertatuko den, baina bagabizia komentatzen, ni uste dut danok foro guztietan, ez da izango eserria berdina. Apirilaren 22an gauzak aldatuko dira, panorama guztiz ezberdina izango da, eta aldaketa ja hasi da. Hori, esan duan bezala, nabarmena da, hor dau, gizarte artean nabaritzen ari da, danok ni uste dut onartu dugu hori, eta gero, emongo diren, 21 emongo diren emaitzaren ostien, emongo diren paktuak edo harremanak, seguru bebai ezberdinak izango direla. Mentuz, beti, epea izango da apirilaren 21, eta handik aurrera, esan dudana, aldaketa etorriko da, eta ikusiko dugu, apirilaren 22tik aurrera, gobernu posibleak egongo dira. Eta bai esango dizut, etorten ja burura gauza bat Pradalesek esan zuena, gutaz, gustatzen zaizkigula las pamplonadas. Ni esaten dizut, Iruñeko modelo da gustatzen zaiguna. Bera esaten dauen Pamplona, gu Iruña. Eta Iruñako modelo albadugu ekarri hiru herrialde honetara, posik egongo gara. Mas pamplonadas eta gobernu esklusioa bakarri daukatena guri esklusioa egitea gitxiago. Guretzat gobernuak gobernatzen dutenak herriarentzat. Ez batzuei kanpoan izteko Durangon, Gipuzkoan, Gasteizen egin duten bezala. Gure hizkuntzaren inguruko ekimenak inporta zaizkigun puntuetako bat badira, eta ez dira gutxi izan, gaur arte Euskal Herrian Euskaraz mugimenduak Euskalaren defentsan egin dituen ekimenak. Oraingoan Euskaldunen arrotze astea deitu du apirilaren 22tik 28ra. Ekimena hitz egiteko gurekin dugu Intza Gurrutxaga Aloidi, Euskal Herrian Euskarazeko kidea. Kaixo Intza? Kaixo, arratsaldeon. Hasteko, esan bezala ez dira gutxi Euskararen alde egin dituzuen ekimenak, oraingoan Euskaldunen arrotze astea antolatu duzue, Euskaldunok arrotu egin behar garela uste duzue? Bai, helburu horrekin jarri dugu abian egitasmo hau, apur bat da Euskal Herri osoko euskaltzalei begira, eta helburua da hori, kolektiboki Euskaldunok arrotzea, eta Euskaren aldeko aldarri desberdinak kalera ateratzea, eta lehen garai batean egiten ziren Euskal Herrian euskarazetik egin izan ziren ezabaketa egunak edo ezabaketa asteak, eta oraingo honetan apur bat markoa zabaldu nahi izan dugu, eta ezabaketetatik haratago proposatzen ditugu euskaltzale bakoitzaren irudimenaren arabera egin daitezkela ezabaketak, kantu jirak, poteo musikatuak, performancen bat, ekintza simbolikoren bat, beraz, pixka bat kolektiboki arrotze hori da bilatzen duguna. Kolektiboki, arrotzeko asmoz sortu da beraz ekimen hau. Esan duzu bezale, ezabatze astea ez dela gaur egun, oraingo kontua, baizik eta lehendik ere antolatzen zirela horrelako ekimenak, baina, egoera aldatu da, nola dago Euskararen aldeko borroka gaur egun? Guri dagokigune Euskal Herrian euskarazetik kaleak astintzea da. Herri eragile, herri mugimendu bat gara. Ikusi da korrikarekin badagoela herri gogo bat, badagoela Euskaren alde egiteko nahia, eta beraz jakin beharko dugu ahalik eta tekla egokienean klikatzen, pixka bat herri gogo hori dena ekintzetara aktibatzeko, eta hori herri mugimenduetatik Euskaren aldeko aldarrikapenak egiteko, ondoren instituzioetatik aldarri horiei erantzuteko presioa egin ahal izateko.
Esan bezala, apirilaren 22-tik 28-ra antolatu zue Euskaldunen arrotzea astea. Lehen ere esan duzu, adibidez, ekintzaren bat egingo duzuela, kolektiboki, zer egingo duzu zehazki? Bai, guari gara 5 ekintza nazional prestatu ditugu, Euskal Herrian euskarazetik, baina, gero dei egiten duguna da, bakoitzak tokian toki borroka desberdinak edo aldarri desberdinak piztea, eta egon gara gazte mugimendu desberdinekin, edo euskara taldeekin, pixka bat saiatu nahian, norberak bere eremutik topa ditzakeen aldarrikapen horiek identifikatzeko bilaketa hori egiteko horretan hastea, eta gertuen geratzen zaion aldarri hori egitea, esaterako izan daiteke, mediku euskaldunik ez badago herrian, horren aldeko aldarri bat egitea. Pixka bat, tokiko borroka horiek aktibatzea da asmoa. Tokian tokiko aldarrikapena. Bai, barkatu. Bai, beraz, esan nahi nuena da, beraz ez dago definituta erabat zer egingo den, hori, Euskal Herrian euskarazetik 5 ekintza nazional bermatuko ditugula, baina ondoren, pixka bat, herritarren erantzunaren arabera izango da, zer egingo den. Informazio gehiagorako zuen sare sozialetan ikus dezakegu, ezta? Barkatu? Informazio gehiagorako zuen sare sozialak jarraitu daitezke orduan, ezta? Bai, hori da, jarraituko dugu informazio desberdina ematen. Ondoren ez dut aipatu, baina atera du, euskarazta harro traola atera dugu, eta beraz, norbaitek ekintzaren bat egiten baldin badu, eta gustatuko litzaiguke partekatzea gurekin, eta beraz, euskarazta harro lelo edo traola hori erabiliz, bai sare sozialetatik edo bestelako bideetatik, helarazi diezaguten, dei egiten dugu horretara. Osongi, Euskararen aldeko ekintza aparta baita sare sozialetan ere azkenik, zer esango zenieke ikusten gaituzten ikuslei? Animatu daitezela era batera edo beste batera parte hartzen, Euskaldunon arrotze aste honetan, izan daiteke ekintza nazional horietara batuz, horien berri emango dugu sare sozialetatik noski, eta bestela, tokian toki, inguruan dituzuen euskara hizkuntza gutxitua da, eta non nahi topa ditzakegu egunero oztopoak euskaraz bizitzeko. Beraz, horiei aurre egiteko, borroka bat piztea, aldarriak egitea, eta saretze horretan ahaleginak egitea. Horrela, amaiera emango diogu elkarrizketari eskerrik asko Intzagurrutxaga Euskal Herrian euskaraz kantolaturiko Euskaldunen arrotze astea aurkezteagatik segi euskararen aldeko borrokan. Eskerrik asko zuei. Orain kiroletara egingo dugu salto, gogoan izan Atletikek kopa irabazi zuela zapatuan, ikusi. Jarraitu Gabarraren ospakizuna zuzenean hemen Hamaika Telebistan. Ostegunean 5:00 aurrera Atletiken kopako garaipenaren ospakizunaren saio berezia emitituko dugu hemen. Gabarrako zuzeneko seinalea eskainiz eta arratsalde osoan zehar zuzeneko konexioak ere egingo ditugu bertako giroa zuen etxetaraino iristeko.
ez galdu Gabarraren irtera historikoa hemen, Amaikan. Talde txurigorriaren titularrari segika Atletiken gizonezkoen taldeko jokalariek Bilboko kaleak piztu dituzte Villa Libreren elektrotxarangaren laguntzarekin. Ertzaintzak txosten ereki die lau jokalariri jakinarazi gabe bilkura bat egiteagatik. El vamos Athletic Club, y estos son los campeones, Athletic Champions. Gaiz aldatuz, Igeldoko toki erakunde txikiari buruzko kontsulta igande honetan egingo da, edonola ere igeldotarrek aldez aurretik bozkatu ahal izango duten apirilaren 8-tik 12 bitartean. Udane arbeo dugu Igeldon. Udane, konta eguzu. Igande honetan igeldotarrak beraien etorkizuna baldintzatuko duen kontsulta baterako deituta daude, planteatuko zaien galdera honako hau da. Ados altzaude Igeldoko tokientitate txikia sortzarekin, erantzun posibleak bai edo ez izango dira eta ezarritako hautetxontzian gutun azal itxi baten barruan sartuko den boto paper batean adiraziko dira erantzun horiek. Bozketa presentziala izango da eta 2024ko apirilaren 14an igande honetan egingo da goizeko 9:00 gaueko 8:00 itsasaurre eraikinean plaza honetan. Toki erakunde txikiak hartuko duen mugaketaren barruan erroldatuta dauden 16 urtetik gorako pertsona guztia daude deituta, hau da, Igeldok dituen 1067 biztanletatik 994. Bozketa amaitutakoa mahaiak botoen zenbaketa publikoa egingo du eta emaitza zehaztuko du. Aldeko emaitza izanez gero, espedientea Gipuzkoako Foru Aldundira bidaliko da foru dekretu bidez ebatz dezan. Bada Gipuzkoako energia pobreziaren inguruko datuak argitaratu dituzte eta badirudi hoberantz egin dutela datuok, ez da Udane? Energia pobrezia murriztu eginda Gipuzkoan, baina oraindik ere desberdintasunak badaude. 2022ko energia pobreziaren datuen arabera, pobrezia energetikoaren atalasea 3 puntu jaitsi da Gipuzkoan 2017ko 21,5-tik 2022ko 18,4. Etxe bizitzetan temperatura egokia mantentzeko zailtasunak dituzten etxeen kopuruak behera egin du 2017an 9,9 izatetik 2022an 5,9 izatera igaro baita. Hala ere 55.000 etxe bizitzak eta 108.000 pertsonak arazoak dituzte beren etxeak bero mantentzeko. Diru sarrerarekiko gehiegizko energia gastua duten etxekoen unitateen kopuruak ere behera egin du. Beherakadaren ondorioz 700 etxek eta 6.000 pertsona inguruk dagoeneko ez dute gehiegizko energia gasturik beren diru sarrerei dagokionez. Entzun dezagun jarraian Jose Ignacio Asensio jasangarritasun diputatua energia pobrezia zer baldintzatzen duen azaldu baitu. Pobrezia energetikoan izandako goraberak honako hauetaz egon dira baldintzatuta. Lehenik eta behin, 2020 urtean hasitako pandemiaren ondorioz eman zen susperraldi sanitario, ekonomiko eta soziala. Bigarren, Ukrainako gerraren eta ekialde hurbileko gatazken eragina eta horrek mundu mailako ekonomian dakarren krisi geopolitikoa. Hirugarren, inflazioaren igoera, erregaien eta elikagaien prezioen igoera eta oinarrizko zerbitzuak eskuratzeko kostu handigoa. Laugarren, Espainiako gobernuak hartutako neurriak. Krisi energetikoaren eraginez, hainbat gizarte neurri abian jarri ziren.
Gipuzkoako energia pobreziaren datuetatik, nazioartera goaz klima larrialdiaren inguruko berrietara. Estrasburgok Suitzari egotzi dio klima larrialdiaren aurka behar beste ez egitea. Adineko emakume talde baten salaketari erantzunez, giza eskubideen Europako auzitegiak ebatzi du Suitzak giza eskubideak urratu dituela. Europako beste herrialdek auzi horretan hartutako politikei ere eragin diezaieke erabakiak. Euskal Herrira bueltan ezin aipatu gabe utzi Araba Euskara zen edizio berriak baduela abestia Mertxe taldeak sortua mugaezina izango dela ez dugu zalantzarik eta albistonekin bagoaz, ongi izan. Mertxe taldeak soinu banda jarriko dio 2024ko Araba Euskarazi. Mugaezin abestia konposatu dute Oiondarrek, aurtengo edizioaren leloari jarraituz. Oiongo San Bizente ikastolako komunitatearen aniztasuna eta elkartasuna islatzea bilatu du taldeak. Ikastola honen proiektuaren alde izango da hain zuzen, aurtengo Araba Euskaraz ekitaldea. Bertako irakasle, ikasle eta gurasoek hartu dute parte Lander Etxedonak zuzendutako bideoklipan Mertxeko kideekin batera. Ikastolaren ikasle ohiak dira musikariak, proiektua ilusio bereziarekin hartu dutelarik. Bi alderdi ikusi genituela, bat oso ona noski zela gure ilusioa, bai ikasle ohiak garelako, herrikoak bertakoak eta proiektua gustatzen zaigulako eta berarekin bat egiten dugulako eta bestetik zegoen presioa, ezta? Hainbeste urte bai ikasle, nire kasuan ere irakasle azkenengo urte hauetan presioa bazegoen. 2024ko Araba Euskaraz Olarizuko zelaietan ospatuko da ekainaren 16an Mugaezin lelopean eta Mertxe taldearen soinuekin. Herriko ikastola, izaera zautxitzailea izan dena, bere ikasleak izan dako ume bezala, Euskaraz abestearen motiboa, eskualdeko birikabiziak, nortasunean arrotasunez jantzia, Mugaezin Araban Euskara.
nahikoa ta freskua, botoan bidez aukeratuta, hori gauza legezkua. Baldin egiten baldin badezu, herri guztien gustua, ni barkapena eskauko dizut, ta emango dizut eskua. Aldedan dena egitekotan, udaletxera ilota, zaila ez denez aterako det, zuk atera dezun nota. Hasi aurretik gaitzen errurik, behintzat etzaidazu bota, 4 urte hontan utzi bai dezu, herri osoa lur jota. Zuk diozunez nik ez dut bete, behar dan egin.